itxasolatuko nau zan nion, konserva fabrikaren aurrean. Kirol portu txiki bat, jendea joan etorrian, begiak itsasoan jarrita batzuk, paisaiaren edertasunak erakarrita besteak, tabakokearen zurrunbiloa, musika hotxak, amaitu gabeko tragoak, itsasotik eta jendearen barnetik datozen ekaitzen puskak, oihartzunak. Mundakan gaude, Oiane amantegiren Kaio Hueso eleberria solasteko, pasioaz eta desiraz. Ez gaude Floridan, Oiane, Kaio Hueso ongo ginen, Baina mundakak balioko digu, ezta? Girotzeko elkarrizketa, apurtxoet giro berezia izango duelako bai liburuak. Bai, bueno, hori portu txiki bat, ez? Eta portu txikia, asmo txikiak, eta bai, zena txikitxo hori, bai. Txikiaren handitasuna, hala ere. Bai, bueno, saiakera hori da uste dute liburua, ez? Orduan bai, hortik. Antropologoa, ikasketaz, irakaslea zara, euskal irakaslea. Bai, bueno, pues bide hori, ez? Gizarte hezkuntza hasieran, gero antropologia, eta orain euskal irakasle, orduan, bueno, pues danetik egin da pixka bat, bai. Irakurtzeko tartea atara behar, idazteko, non ataratzen zu irakurtzeko tarte hori, eta batez ere, idazteko tartetxu hori, nondik ataratzen zu, Oiane? Bueno, irakurtzekoa, ja, egunerokotasunean, bueno, beti faseak, ez? Faseak dauz irakurle gehiago zalela, beste batzutan. Eta idazteko tartea, idazteko zerbait dauenean. Orduan, hor, berez, lekuain berdako, ez? Baina, esateko zer dauenean, lekua egiten dako, eta denpora egiten dako, eta, antolatzen gara. Antolatzen da. Nor batuko zaigu, gero, elkarrizketara, Oiane? Bueno, batuko zaigu Xabir Mendiguren, idazle eta editore, kasu honetan Kaio Huesoren editore, eta Ibai Hartzeko ipuinean ere editore lanetan ibili zena. Eta, bueno, pixka bat ezagutzen dituena liburuak zerbait esateko moduan, bai. Urakanik ez gaur, eguzkipien moldatuko gara, ezta? Bai. Moldatu beharko. Baina berbak falta bazaizkigu, dena falta zaigu. Aigu, gixajoak, noragabeari garenak, besteren besarkadetan, geure hitzak topatu nahian. Oiane Ibai Hartzeko ipuina eta gero, bigarren eleberri laburtxo honekin, Kaio Hueso. Bai. Ibai Hartzeko ipuina indala 3 urte, ez? Eta oin 2023an, Kaio Hueso. Hau ipuin luze novela labur formato horretan, ez? Aurreko liburua gustura irakurri zuenak aurkituko du, hemen egilearen... Bai, nik uste baietz, ez? Esentzia hori, ez da? Bai, nik esango nuke baietz, ez? Gainera bada, pixka bat, ez da bigarren parte bat inondik inora, ez? Baina bada, nolabaiteko lotura badaukan lehenengo liburuarekin, ez? Igual tonoan, atmosfera jakin batzuk lortzeko saiakera horretan ere, ez? Eta egia da, bigarren parte izan gabe, bigarren parte nolabait ere pixka bat badela, ez? Orduan, bai, han hasitakoa hemen nolabait aurkituko du, bai. Estil horrek bateratzen ditu, agian bi liburuak, oso ezberdinak diren arren, doluari buruz apurtzuet eriotza zegoen lehenengoan, maitemina, maitasuna, desira egongo da bigarren honetan. Bai, batez ere maitemina, ez? Ez dakit maitasuna askorik dagoen, badago obsesioa, ez, asko? Maitasuna be, bai. Bai. Baina maitemintza berba politxe da, euskeraz. Maitemin hori, ez da? Asko dauka hortik, bai, egia da. Eta, bueno, desira, ez, desirarena. Eta asko nik idatzi nuenean, hortik idatzi nuen asko dauka obsesiotik, ez? Nola heltzen garen gauzetara eta hor dago tabakoaren, ez? Nola heltzen garen gauzetara eta nola heltzen garen batzuetan gorputzetara eta jendearen gana, ez? Eta horrekin batera, gero nostalgia bat edo, ez? Eta uste bat, ez? Abandonatze bat eta ja soltatze bat,
nondik hasten da? Idazteko ideia eta prozesu hori giro jakin bat sortuko diguzulako, Oiane, liburu honetan bebai, Kaio Huesora eramango gaituzu, berriro ere urrutiragoaz. Bai, aurrekoan bezala honek ere bazeukan epeltasun horren beharra, ez? Eta kasu honetan epeltasuna ja hegoalderago, eta hurakanaren beharra ere bazegoen, ez? Hor desastre naturalak eta desastre afektiboak edo irudikatzeko, ez? Orduan egia da, hasieratik ere geografia importantea izan dela kasu honetan, eta aurreko tiraka gainera, ez? Orduan, behin kokalekua eta gaia oso lotuta zeudenez, gero ja, arikera niri gehien gustatzen zaidana, igual ziurazki ez, eta eraikitze hori eta kokapen hori eraikitzea eta kokapen horretan ze elementu sartzea kontatu balizateko kontatu nahi nuena. Azkenien, kokapen horren garrantzi hori, Ibaiertzeko ipuinarekin baten baino gehiago galdetu zuelako, baina zergaiti dago girotuta hain urrun. Kaio Huesorekin agian, eskara horren beste harritu, baina esan dugu bai, eta zergaitik dago girotuta barriro hain urrun, baina, badauka bere zentzua, eta zeupe adierazizu, apurtxuet zeude, askeago edo sentitzen zarela, urrunera joan da, lekua badakigulako, sasoia usaindu dezakegu, baina ez dago zehaztuta bez, eta askatasun hori, historio unibertsal hori kontatzeko. Bai, eta zentzu horretan oso antzekoak dira biak, ez? Igual, Kaio Huesok badauka nolabaiteko kokapen historiografiko gehiago, ez? Baina, egia da nik ez dudala behar. Eta asko molestatzen didanez, eske kendu egiten dut, eta bestela ezin dut idatzi nahi dudana idatzi. Eta egia da Kaio Hueson ere zentzu horretan, Ibaiertzeko ipuinan egin nuen bezala, gauza asko kendu edo despistatzen nauten elementu asko kendu, eta batez ere kokapen geografikora joan, eta hor landu, ez? Eragina izan du, lehenengo liburuak, bigarrena idazterako orduan, lehenengo liburu batekin zatozelako, Ibaiertzeko ipuina, liburu txiki batekin, baina oihartzun asko izan duena, jende asko irakurri duena, oso ezberdina zana, estilo aldetik oso era ederrien idatzita dagoena, eta esaten genuen, ze izango da bigarrena. Maite izan genuenok lehenengo liburua, oso gustora geratu garana bigarrenarekin, baina eragina izan du zeuretzat bai idazterakoen, edo ez? Ez bereziki, segia da, Ibaiertzeko ipuina bukatu nuenerako Kaio Hueson nolabait hasia zegoela ja forma hartzen orduan. Ez dakit galdera denenea baldintzatuta sentitu nahi zen, egia esan ez, oso nahiko aske joan da zentzu horretan idazketa prozesua. Narratzaile zoragarri bat, genuen lehenengo liburuan, bigarren nien bebai. Bai, txikitik ez. Pertsonaia ederra genituen lehenengo, bigarren nien bebai. Umetik zarrera ez. Bai. Hasieran esan, kapitainaren ahotsa izan da gauza bat, indartuz joan dana. Bazegoen hor, baina ez dakit kontatzen zituen gauza batzuk, baina gero zituen kontatzen, eta azkenean erabaki nuen bera kontatzea dena. Eta orduan nik uste dut asko irabazi duela personaje horrek, ez? Kaio Hueson, otarrainak arrantzatzen ibiliko dan, kapitain zarra izango da. Hori da. Narratzailea. Bere begiekin ikusiko du. Hori da. Maitasun historio hori, ez da? Hori da. Enkontru hori. Hori da, kapitain zar bat, ez, kontatzen duena, hori enkontru bat, ez? Emakume baten eta gizon baten artekoa, ez? Eta, bai, uste dut, aberastu dela prozesua asko, berak hartu duenean ahotsa, ez? Eta orduan, berak eraiki duenean pixka bat, zer ikusten dut, zer ikusi nahi dut, zer ez dut ikusi nahi, eta non egon nahi dut, ez? Eta polita izan da, behin erabakita, ez? Bertatik kontatu nahi nuela, ahotsa jartzea kapitain zarrari. Nortzuk izango dira? Maite minduko diren edo behintzet topatuko diren bi pertsona horiek? Badira, biak alabiak musikari lotutako personaje bi, ez? Bat gizonezkoa musika kritikaria da, lehen ailegatzen dena Kaio Huesora, eta gero ailegatuko da handi gutxira jazz kantari bat, ez? Modi. Eta horiek dira koordenada personajeenak. Aukeratutako liburua da Gerla urte, Gezur urte, Larreko, Fermin Irigarai, Napar idazlearena. 36an Iruñan eta Nafarroan izandako
fasisten altxamendua izan zela eta Larreko lekukoa izan zen, eta berez hauek dira berak idatzitako egunerokoak, diarioak. Gero, hil eta gero, bere semeak hartu zitula eta pixka bat txukundu eta argitaratu zituztela, ez? Eta euskeraz idatzi zituen, esan behar dugu bera Larreko auritzekoa zela eta euskaldun berria edo behintzat euskara berreskuratu zula, txikitan hitz egin zula, baina gero galdu zuen, eta auritzeko Napar euskalkian idatzi zuela, ez? Eta, harri bitxi bat. Musika asko. Aurreko liburuan bai, eta liburu honetan agian gehiago atmosfera hori izango dalako, kontzertu horiek eskainiko dituelako, abeslari horrek modik momentu baten, izango ditu bere goraberak eta bere arazoak eta hori guztia. Musika asko, ke asko, tabako asko, esan duguna, alkohol asko, agian horrek girotu du, ezta? Bai. Musikarena argita garbi hasieratik, aurrekoan ere bai, ez? Aurrekoan bestera batera, igual aspektu formalean gehiago, orain aspektu ambientalean igual gehiago, ez? Baina bai, hor dago hori, musikaren ambiente hori, eta musikaren ambiente horrek sortzen dituen, taberna zulo horietan ematen den atmosfera jakin bat, ez? Eta hor, gaur egun tabakoarena igual impensablea da, ez? Baina bai, hori da, ez? Hori zen, pixka bat, historia gertatzeko behar zen mamia edo, ez? Kantu batzuk aipatu dituzu, Ruper, Tres Reyes, oker espanau? Bai, da besti bat, hori, Los Tres Reyesena Amor no fumes en la cama, ez? Eta, karo, zen hain ambiente tabakeroa, ez? Orduan, abesti hori gainera, oso tristea da, baina oso tabakeroa da, ez? Eta orduan, gero Ruperrena, bai, Sarriren letra hori, ez? Kontserba fabrikaren aurrean, eta oso lotuta, ez? Orduan, enkajatzen duena pixka bat horrez. Eta, bai, bi horiek izan dira pixka bat. Sarri aipatuta, ze lujo be bai, itzaurrea, Sarrik? Bai. Osea, mendik, eskerrak baino, ez? Osea, lako itzaurre bat, ez? Gainera, oso naturala, ez? Oso sartu gabe, baina pixkat, ez? Gar hori sortzeko, bai, eskerruta, osea, privilegioa. Ze pentsako zuen berak, Dinot, dator, idazle bat bigarren liburua irakurri itzaurre hori idazteko, azkenien maitasunari, maitemintzeari esango dugu, idatzitako liburu bat, ez da erreza gaia. Oiane, horren beste idatzia, horren beste sentitu dugu guztiok, horren beste kanta entzun ditugu, eta historia honekin zatoz, eta harrapatzen gaituzu, eta oso era polit baten egiten duzu kontakizuna, ideia bati buelta emon, baina beti desberdina, ausarta be bai, ariketa hori, Dinot, gai hori aukeratzeko? Ja. Aurrekoa ere, ez dakit, oso gai universalak dira, orduan, gai universalez hitz egitea ez, gero nondik hitz egitea da igual pixka bat gakoa ez, baina bai, nori ez aio gertatu, aurrekoan ere pixka bat hori galdetzen nion nire buruari, ez, nork ez du inoiz inor galdu, ez, mundu guztiak daki hor kokatzen, galera horretan kokatzen, eta hemen ere bai, hau irakurlearen txat dago idatzita, nor ez da, nori ez aio gertatu hau, nor ez da zoratu, ez, nor ez da obsesionatu, nor ez da gelditu lotuta, ez, gorputz batera. Ni superzale nahi honena, baina gauza honena da, dauena? Maite mintze hori, edo otarrainei gertatzen zaien moduen kontuz honegaz be, hasi eta gero indarbari geratzen da gara. Gauza hon asko dauz bizitzan, eta eskerrak. Metafora hori erabili duzu, azaldu duzu, metafora asko dauz. Urakanak, esan duguna, girori, segurazki maite mintzen gara nien urakan bat sentitzen dugulako, eta ja, hortik aurrera ez da ezer, izan dan moduen, eta otarraineiena hori zeuk kontatu beharko diguzu? Bai, nik uste dut, badaudela gauza batzuk, edo irudi batzuk ez, batez ere naturak ematen dituenak, direla
hain simpleak direnak oso potenteak direla, ez? Eta orduan, hartzen dituzu eta pixkat jakin ezkero nola ensamblatu hori historian, ez? Berez funtzionatzen dutenak, ez? Eta igual Ibai Hartzeko ipuinean ibaiaren desborde horrek funtzionatzen zuen bezala, ez? Hain dira irudi potenteak, Hurakan bat hain da irudi potentea dena esaten duela, ez? Orduan, dena esate horrek asko ematen dizu, ez? Asko ematen dizu idazteko. Balea baten, nik hasi nintzenan horri buruz pixka bat irakurtzen, eta ez, nik ikusi egiten nuen balea bat erortzen ozeanoan, ez? Eta ja, irudia bera da hain potentea, ez? Asko esaten du, ez? Eta Hurakanak esaten du otarrainenak ere, ez? Azten zara pixka bat irakurtzen otarrainena, eta esaten du, bueno, hemen jakin ezkero lotzen asko dago, ez? Eta berez da natura, hainbeste esaten du, ez? Jakin ezkero irakurtzen esan nahi guzti horiek, ematen dizula, instrumento asko ematen dizkizu idazteko gauza bat idatzi nahi duzun lekutik, ez? Maite mintz hori esan dugu, baten bat topatu, harreman horiek sortzen dienak, gure bizitzan joan eta etorri egingo dalako jendasko, jakin behar da hartzen, datorrena, gozatu, uste utzi bebai, ez da? Joaten, egongo da, hortik apurbet bebai, kaio gozo honetan. Bai, hori da azkenean, ez? Hori da, eskizakit uste dut oso ondo kontatu duzula, oso ondo, azalpen hori da, gai hueso, ez? Eta hori da bizitza, azkenean, harreman batzuk, luzeagoak izan daitezke, beste batzu laburragoak, baina denak desagertuko dira azkenean, ez? Orduan, zuk diozun hori, jakin horregoten, ez? Hartzen eta gero soltatzen, ez? Gai huesoan dena oso azkar igual gertatzen da, ez? Hartzen da, bizitzen da, eta gero utzi egiten da. Horrela da, ez? Askotan, eta horrela da polita, ez? Irakurlean non dago, idazten zunien, gurekin jolas egiten zulako. Pertsonaiak sortzerakuen. Karo. Oso urruneko eta oso beste sasoi bateko bi pertsonai horiek, baina azpimarratzen hasten zara, hau neuri bebai, non geratzen gara gu irakurliek idazten zunien? Pues, suposatzen dut, azkenean Oiane irakurlea da Oiane idazlea, ez? Eta hori nik uste dut idazle, ez? Idazten ari zarenean irakurtzen ari zara, eta suposatzen dut azkenean ari zarela saiatzen ere nolabaiteko homenaje bat egiten edo nolabait aintzat hartzen irakurri duzun guzti hori, ez? Orduan, karo, irakurri gabe ez dago idazketarik. Orduan, nik suposatzen dut idazteko prozesu horretan, ez? Batez ere fintze horretan, eta esaten duzula, bale, nik horrela irakurri nahiko nuke hau, beraz horrela idatziko dut. Eta hor dago, suposatzen dut, naiz eta norbera bakarrik egon ordenagailu horrean, beste, hauei hitz egiten eneiz, nire buruari ari neiz lako hitz egiten, ez? Nolabait. Itzuli nahiko nituzke hainbat liburu, eta titulo asko esaten alditut, baina, baten bat aipatzearren aipatuko nuke Delfin de Viganen libururen bat, edo ipuingile amerikarren bat. Philippe Claudel, idazle frantsesak baditu liburu gogoangarriak. Eta horietariko bi gutxienez euskerara ekarriak izan dira, eta gainera nire lagun batek itzuli ditu, Itziardi Dultzurrunek. Baina bada liburu bat oraindik euskeratu ez dena. Frantsesetan Les Dames Grises, hau da, arima grisak. Liburu beltz bat izan daitekena, baina liburu beltz bat, baina aixere gehiago dena. Ja, 200 horri alde ez dakit dituen. Euskaratzen nik uste erretza. Irakurriko lukeak aso Aitaren Etxea. Izenburuak deituko lioke lehenik eta bain berak ez duelako aitarik ezagutu. Eta gero noski liburuak berak, ez da, kontatzen duena, eskutatzen duena, baina iradokitzen duena, nola joaten den historia puntu ezberdinetatik, pertsonaia ezberdinen ikuspegitik kontatzen, baina beti hori, beti zerbait izkutuan dagoela badakizu, baina hortxe gusten dizu, ez da, eta nik uste guzti hori irakurriko duela. Emaztea lanetik bueltan etxera sartzen denean, etxeko giltzen tintinotxa entzutean, korrika irteten zara estudiotik. Jabea etxera sartzean, txakurra bezala. Baina etzoaz zehazki jasoneren gana. Ez da zure emaztea ikusi eta ukitu nahi duzuna.
Xabier Mendiguren, idazlea, editorea, zelan zauz? Ederto. Liburu honi buruz berruetan, gustora, seguro? Bai, eski, irakurtzen bezala. Irakurtzen bezala, zer gozatu dugun, idazlearen estilo propioa. Bagabiltz horri buruz hitz egin dugu, baina aipatu duzu zeupe bai. Ba, ezak, segurozko aipatuko nuen behin baino gehiagotan. Hori da, edozein idazlek nahi izaten duena, ez da? Edozein artistak esan nuke, dala zinean, kantagintzan, idazten, pintatzen, norbere estilo propio bat, hizkuntza berezko bat, zerbait, bere ezaugarriak izango dituena, edo, eta Oianek nik uste hasiera-hasieratik erakutsi duela, baduela hori. Ez dakitzen bateraino bilatu duelako, edo berez atera zaiolako, baina badu artistaren ikutu hori. Oiane idatzi, berez ateratzen dana, gero orrazketa lan bat egiten duzula, aipatu duzu. Bai, hori da. Bai, hasieratik bota, eta gero badago, ez, estiloa lantzeko berrariketa hori, ez, berridazketa hori, igual oraingoan bestean baino nabarmenago, edo bestean baino intentzio gehiagorekin edo ezakite intentzioa den, ez, baina ariketa estetiko hori egitearena, bai, orduan egia da, hasieran brutoa izaten dela gehiago, eta gero joaten dela, eta normalean laburtzera jotzen duela azkenean, bai. Noiz sartzen da kasu honetan, Xabier? Hasieratik dakozu materiala edo amaierarantz? Zeuen sekretuek jakin nahi ditugu. Bueno, nik fase diferentetan ikusi dut, baina ez dakit zen hasieratik ez, noski bere lanketa egingo zuen, baina momentu batean nik gogoratzen naiz, atera baino urtebete lehenago edo ekarri zidala testu bat, bersio bat, eta handik egin dizkion oharrak, ez da, zer erantziko nuken, zer kendu edo zer bide hartuko nuken, eta ez dakit, espero dut lagungarri izango zitzaiola. Bai, egia da, egon zen hor, bai, bazegoen bertsio bat, oraindik oso garbitu gabe zegoena asko, ez, oso bruto egia zen egia. Eta bai, hor egon den lanketa horretan, gero ja hortik atera da bertsio definitibo hori, bai, eskatu duena, pixka bat hortik atera da asko ere kapitainaren ahotsa, fintzea, ez, azkenean proiektua egitea, proiektua sortzea, koordenadak ematea, ez. Eleberria da, gehien normalki irakurketara gehien deitzen hauen generoa eleberria da. Naiz eta poesia ere gustoko dudan eta biografiak eta ere, baina gehien beti eleberrietara jotzen dut. Eta eleberrien barnean esango nuke errealismotik gertu dauden, fikzio errealistak diren edota nerekin zerikusia duten horiek asko engantzatzen nautela, ezta? Eta adibide batzuk gainera gaurko literaturatik, ezta? Mentxe daukat eskutan Kirmen Uriberen Elkarrekin esnatzeko ordua, niretzako erreferentzizko garai bat, giro bat, ere soinka hor badaude elementu asko. Aipatu nahiko nituzke ere eraikuntzarako materiala, Eider Rodriguez herritarraren novela hori, nire kasuan bada pixka bat nire novela ere, giro horretan, biografia moduko horretan, nire zipristin asko eta nire ezpala asko ere ageri direlako, ezta? Orduan, giro horrek beti asko engantzatzen hau irakurketara. Sarritan irakurketara jotzen dudanean, nahiago izaten dut zuzenean dantza liburuak bilatu baino haren inguruko kontuak, ezta? Badaude kolekzio interesgarriak, ezta? Niretzako Urbeltzen liburuak edota Liquid Dogseko koreografo ezberdinei zuzendutakoak erreferentzia bat. Kasu honetan, noraino utzi, askatasun hori, sartu, noraino kasu egin, zelako izen da bizon arteko elkarlana liburuan? Bueno, nik uste editoriak eskua sartu behar duela, behar beste, baino ez behar baino gehiago. Eta baino hor mugan undagon baino ez daki, ez da. Ni saiatzen naiz testuan sartzen eta testuari laguntzen. Esan nahi dut, ez dut nahi idazleak idatzi dezan nik buruan daukadana, baizik eta berak buruan daukana. Ez da, orduan ulertu behar duzu idazle bakoitzaren estiloa, izaera, nortasuna eta berak zer esan nahi duen. Eta horren barruan, liburuak eduki dezala koherentzia bat eta ahalik eta edertasunik handiena, ezta?
Eta, bueno, horretan saiatzen zara. Gero ja detaileak, hori abadeak bezala konfesioko sekretu izaten da. Liburu ezberdinek, ezaugarri ezberdinak dituzte noski. Edertasun hori aipatuzu, bada, 2 liburutan bakarrikia Oianeren marka. Bai, bere esango nuke parrafo bat irakurri eta nabaritzen dela, ez da. Dotorezia hori, aipatu duzuna be bai, galdetu diotu berari be bai, aber hori langa batan aurrera begira sortzeko, bide honetatik jarraituko duen, edo, karo, nola hartu hau? Berak jakinko dago, ez da. Ez dakit, beti da, edertasuna beti da pizgarri bat, ez da. Baina egia da, zuk langa altu bat jartzen duzunean, horrek behartu egiten zaitu, gutxienez altura hori lortzen, ez da. Eta, berak jakingo du, hori zenbateraino dan presio edo lagungarri. Ez, nik ez dut uste, oraintxe bertan espresio, ez dut horrela sentitzen inondik inora, ez. Ez dakit, lehenengo 2 liburuetan horrela suertatu da, eta bai egonda ariketa estetiko hori egiteko autua, eta hortik jotzen nahi, ez. Imaginatu hurrengoa, de repente, ez, beste koordenada batzuetatik doala. Baina, ez dakit, azkenean bai da, norberaren ahotsean horreroso egotea ere, ez dakit, importantea, niretzat importantea da, eta suposatzen dut azkenean hortik joango dela ere etorkizunean, ez? Edo, hortik joateko zentzua izan dezakeela, bai. Historia honek Nerearen amaren gaixotasunaren ondorioz biek bizi duten egoerari buruz hitz egiten digu. Tartean, amodio historiaren bat ere badago, eta zorionaren bilaketa etengabea azaltzen du. Esan dudan bezala, historia honek Nerea eta Luisaren historia kontatzen du. Nerea 30-40 urte bitarteko kazetari bat da, eta alaba txiki bat du eta senar jator bat. Nerearen ama Luisa, egun batean gaixo ospitalean ingresatzen dute, ez dakigu ze gaixotasunengatik zehazki, baino jendea ez du ezagutzen, eta hortik aurrera Nerearen bizitza erabat aldatzen da. Estresa handiko egoera batetik pasatzen da, itota sentitzen bai da, alaba zaindu behar du, ama ere zaindu, ospitalara joan egotorriak egin, senarrarekiko harremanak ez zeuden unerik onbenenean, komunikazioa dela eta gainera amarekin zuen harremana galtzeko beldur zen Nerea, horren gertu egon arren. Tartean, ama Luisaren gaztetako amodio historio bat ere agertzen da. Luisaren gaztetako mutilaguna, edo ikusiko duzuen. Garrantzia handia du historia honetan denborak. Liburu hau sakona da, baina oso irakurterreza da, benetan, eta azkar interesa pizten duena. Eta etengabe irakurtzen jarraitzeko gogoa ematen du. Niri behintzat hori gertatu zitzaidan. Ez du adin zehaztik irakurtzeko, adin guztietarako gomendagarria da, eta guztiok dugu liburu hontaz disfrutatzeko aukera. Beraz, hasi irakurtzen eta ez arete damutuko. Nola deskribatuko jogoso, Xavier, badalako liburu bat esate baterako nik asko oparitu dudana, uda honetan, jende oso ezberdinari, da badakizu, gustatuko zaiela, bakoitza bere ezberdintasunien, zeuk, nola esan bat-ematek esaten dizunien, galdera beti izango dalako Xabierri, zer irakurrikot, eta Xabier egongo da gomendioak emoten, zergaitik irakurri, Kaio Hueso? Kaio Hueso da maitasun historio bat, edo maitasunaren ezintasunari buruzkoa, edo harremanei eustearen zailtasunari buruzko liburu xume bat, laburra, enkontru labur eta urruntze luze bat kontatzen duena, modu eder batean. Ez dakit, hola buruatzen zait. Bai, enkontru laburra eta urruntze luzearena bada, ez? Hori da, uste dute liburua esan nahi zuena, eh? Zer jasozu, Oiane? Zer dio jendeak? Uda izan da, orduan ni ere deskonektatuta, ez? Eta baina ondo, aurrekoan jaso nuenetik hortik, ez? Asko estiloarena, ez edertasunarena, estenatokiaren eraiketarena, ez? Posik. Zer jaso duzu ezuek?
Xabier, lehenengotik bigarrenera, estilo antzekotasun horretan agertzen dalako ezberdintasunak ere badauz? Ez dakit, ez naiz konparazioetan hasiko, baina bigarren liburu izateak ekarri du bentaja handi bat, lehenengoa izan zen guztiz egile ez ezagun baten liburu bat, eta inork ez dauka aurre juzgurik ez onerako, ez txarrerako, ez da. Bigarren ondan, sumatu du jende asko liburu honen bilazti, joala, aurrekoa irakurrita, aurrekoarekin liluratuta, eta, antzeko zerbait edo espero zuelako, edo behintzat espektatiba handiak zituelako, eta uste dut, ez duzula inor defraudatu. Nola dator udazkena? Oparo, ni lantalan nabil, eta, ez dakit, Patxi Zubizarretaren novela batekin nabil, eta Karmele Jaioren beste novela batekin nabil, eta, hainbat testu dauzkat eskuartean. Zeuk liburuak aleratuta bai, egile moduan? Hori bai. Baina, hori iritsiko zaizue, laizter. Heriotza, mina eta bakardadea. Oskar Gazteluk, heriotzaren eta horrek gure bizitzan duen eraginari buruzko hausnarketa eskaini digu. Poemek norbaiten falta sumatzen dugunean esan ezin dena adierazteko duten balioa azpimarratuz. Alexandreka ahaztuta eta baztertuta izan diren emakumeen memoria ekarri nahi izan du espazio literario honetara. Ez dira hitz errazak izango, hunkigarriak eta gogorrak baizik. Bidaiari egiteko prest? Tradizioa den bezala, umeek hortzak erortzerakoan, burkoaren azpian uzten dituzte xagutxoaren zain. Baina oraingoan imagina ezina dena agertuko da. Zer aurkituko ote dute burkoaren azpian? Deabruarekin hitzordurik nahi? Kaio Hueso irakurri baldin baduzue, eta irakurri ez duzuenok, bukaeran esaten da historiak hasi, erre eta bukatu egiten direla, bai? Gaurko artefaktua edo gaurko Kaio Hueso ere, hasi, erre eta bukatu. Bai, beraz, hemen daukazue nire bigarren lana, eta irakurri euskaraz, irakurri orain udazkenean aterako den literatura usta ere, udaberrikoa, eta babestu argitaletxe txikiak, babestu argitaletxe handiak, eta babestu euskal literatura, beraz, irakurri, bai?